Txapeldunen ligan aritzeko txartela du jokoan. Larun batean, Vista Laspoldiniya talde poloniarraren kontra jokatuko du Danimarkan. Irabaziz gero, igandean bigorren aurka arituko da bera-bera eta zuzenean eskainiko dugu ETV-kan. Eta partidu horretan ere nagusitzen bada, Txapeldunen ligan arituko da bera-bera. Superkopan garaile eta ligako 3 partiduak irabazita ere, Reyes Karrerek badaki oso asteburu gogorra izango dutela. Pixke bat, kompetizio oso desberdina izango da, arbitrajea desberdina, aurkariak desberdinak, pentsatzen dugu askoz indar gehiagorekin jolaztuko dutela, eta egia da, honen arte ligan beste moduko zailtasuna izan dugu, baina ez hori, ez? Baina, joan den astean eta botilen aurka maiz jolazten dugu pixke bat hortan pentsatuz. Hortan pentsatu, mutilek ematen diguten oposizioa usten dugu bintzat berdintxo izango dela.